Gabon, arratsaldeo, no? Mikroa eman behar dio, mikroa eman behar dio. Zera, hasieran desaktibatu dira un horri maior. Hori bek! Arroz. Berran patxua, bueno. Urtengo aramendik, ez da? Lasai, lasai, lasai. Bueno, lehen hasieran esan diat, Arratzalde. arratsaldean hori dek, hasieran esan diat, baina, bueno, eskerrik asko beneoteatik, eta arratsalde, igande arratsalde hau episkatek teknologiakin burruka pasatzeko hartzeagatik, eta bideo batez nerekin hitz egiteko. Eta espereat, bueno, abintzate ordu terdi, ordu betetxo ona pasauko jaula batera. A ber, Bai, hori espero da nepe bai, eiz esan. Da, placer bat, eiz esan, Menotia, hasi aurretik, eskertzen dut pila bat, niaz kontaktatia eta hori, da, iri dio, da, iri. ondo pasako, bai, Horiek eta. Momentu bat emaia, bale? Ati itxi gara eta. bai, bai. Listo. Aha, Justu, neskak, zera, jundu maitea jun berdikela eta zera, eta normalean atia horre irikite utzea, baina azpare itxiko jat. Dutxa hori merbaik, ez tek plana. Hori atzaltzen. Bueno, normalean beti lehen hasieran aipatu jat, hiru ataletan bezala banatzeiat, baina hasieran beti gustatzen zaidaken gauza badek, pixkat eure burua aurkeztea, ez? Gehien bat, nun guaizen, pixkat eure burua, baina bai, zehazki igual musikakin eukideken erlazioakin lotuta. Noiz hasitzen musika jotzen, ire ibilbide guztia, igual pixkat baita hola, nola da, laburpentso baten edo, egun nahi dekena, kontatu gehiago. vale. Bueno, ni 15 urte hasi nintzen gitxarria joten, anaziak oparitzu uztan bere gitxarria, bai, berak, ni anazia jote ban ASD izeniko talde baten, eta nire lehengusua egin egito txapelpunk, lehengusu karnala gara. Mhm. Eta pixak ebizen hor, baina etxaiak eta ASD zan, holan, transmetal, kainerua, sasokua, tipo SA, lehengo diskua, Sepultura, hori zer rolloa. Mhm. Eta ikusten ebasan bizak horrez, nahi neban baure mogura, ez? Eta nahiak oparitxu ustan bere gitxarri etxiban ASD da, alambrado sea, Dios. e, inizialak, da, portada esan lan kristo bat, olan, alambres beteta eta alako makarra bat. Eta maketa bat egin hortzi da, bide, eune batean regrabaen gu. Eta bere gitxarria oparitxu ustan, da bertat negunian hasi nintzen, sokak eta faltaiako zen, ez da izela, gogoratzen dut bertan egunian ja sentiune bala oso potentia, gitarra hori eskuartean hartu nebanean, eta hemen zeitzot, ilusio horreaz, eta marrut eta gero, ez jata mata hori. Bueno, da hori bide lagun bat, ez da, hogeta mar urte, 15 urte musikarik, hogeta mar musikiaz, zo zer nahi dago zen, ez da? Bai ez. Da hortxe, egun konkretu horretan hasi zen, nire urte betetzean, urriak Mhm. bederatzi. Eta urte 90 urte beteko daz. Bueno, hori hasi nintzen, eta ero sortu neban mitosia, nire lehenengo taldi izan zen, hasi eran baote ditzen ginean, eta gero mitosia epinen zaun izena, 2001 edo atraien duen blego maketia dolan, Mhm. eta mitosia zibil nintzen hor, tal, eta gero hasi nintzen, ekonen hasi nintzen gira bat etxen, gitarrista bat birbela eta holan, eta haina esan proba batzuk eta hori barruan. Eta salatzen dut diskuaz, izan zen hori, azkenengo diskuaz, Mhm. itzakonena, diz esan, igual eukiban gitxien zabaldu zana, baina diskorik honena uste dala eurena. Eta, horrek zabaldu zuten bidia, ja, estena toki handizak, ekipuak, pea, plazetara, plaza ja, potentia hauetara zabaltzeko, eta holan. Mhm. Igual, hasi geran badaunak, tabernetan eta jotetik, baina salto bat edo ene ban, hor. Bai. Eta ene ban temporada bat eurakin, eta gero, inigito torrez jaten, gitxarrezta berbala, eta justo lehengusua, da lekitxon, eta ekon be, uste dut, ukala ibilbide laburra, geratzen jakola, ze ja, hanbe, gauzak, ikusten zan, ez egola alan jarraitzeko Mhm. odako askorik, eta, ikusten eban txapelpunkeaz, beste, bide bat, edo alde balda hasi, eta baitxine banekon txapelpunkera juteko, bai? Eta 8 urte botan ebazan hor.
beti konpaginatzen mitosiaz, Mhm. Eta tarte horretan nire beste proiektua sortu zen, Nabil deitzen dana, kantautore edo, bai, ba, nire proiektu personala Nabil deitzen da, Nabil, eta izen ona ez, Nabil, eta ja, ni. bai, lehen pertsonan ez da nahi, unai egia, ba, Ja, ja, ez izen baten atzian nahi neban, da, lehen pertsonan eta ba, Nabil. Eta hor zer ditzen dope, bai, Nabilaz be zazpi, ontsi zazpigarren zedia da nabara bat, zapia asko grabadot, bai. mitosia zen cambio oso gitxi grabadu, onda la urte atara gendun, hirugarren zedia, onda la urtean gara ezer atara baik, eta Mhm. ontzen dato kanta barri bat eta bersino bat neogorriakena, azken bala detxuko gana, hola, epe laburtsu bat. Aha. Eta, bueno, pizkat hor, gero txapelpunk itxi nebanian, baina, oste, umia etorri zan, eta ja, hiru seme alaba daukaraz. Da lehenengoko semia jaso aurretik edo ja sana, ja, ritmo hau ezin dut, azte bururo Claro, pia kontzertoa, no seke. claro. Eta itxi neban, eta segidu neban nabileaz, eta mitosia ez tarteka da. Mhm. Eta, eta tarte horretan, saso baten, suertatu jaten aukeria Ratzingerren joteko. Mhm. Podri eta honekin. Eta horrekin behin eban, Kronikaz de la Destrucción, hortzen Kristo bat agertzen dela. Jesu Kristo beti ebel nire inguruan. Horre, heroinia sartzen da portadia, makarrada bat, beste makarrada bat. Eta horrekin eban, bueno, diskoan koruak eta grabana, zan grabata eban musikietari, baina ero jiria bain, eurekin eban, baz. Ez man dura askorik, temporada labur bat eban, Mhm. baina baina esan kontzertu batzu Ratzingerraz be bai. Eta, bueno, azkan urtitan gehiago, nabileaz. Nabil Bai. izan da nire proiektu, bueno, gehien ja zentran nintzen nabilen, eta on mitosia rekupera dugu, eta izan gogotzu gabiz be bai. Mhm. Saiatzen eta laster bat kontzertuak eta etxeko gogukin eta hori. Merki. Laburtuta hori zera pizkat, Ba, gauzak eso doz, baina, bueno. Kristo, baina, ostia, bidaia, zera, luzea aparte, ja, 30 urteko trajektoria dela gauza bat, ostia, ni 33, dazkat. Osa nahet, ian ere bizitza oso da makizula gitarra jotzen taldetan, ez? Baina, Da oso txarra naz. seguru ez ez, tio, Bai. seguru ez ez. Ez, esan behar nizuna da, ja, ez dala baita ere bidaia musikal bat, daizik eta genero aldetik ere, ekon batek zeukan, ekon zen nu metal, industrial metal, o, ze izen jarri Metal aldiogu, ez? industriala, ez da, Bai, tipo hortara, gero txapelpunk azkenean da punk rock nahiko kontundente. hardcoretia pizka, tal, bai. Ratzingerre okerrez baldin badago da nahiko punk rock, ezta? Plan, Bai, rollo hori. bai. Eta ero mitosiak dauka baita toke ez dakit nola deitu, anestesiero bat, trash toke Bai, hori, hardcore, bai, ez? sepultura asko entu dut, anestesia, bai, E- sepultura eta anestesia. eta imaginatzen dut, Sartu pikadoran mitosia konetzen da. eta imaginatzen nabil ez dut entzu, baina imaginatzen kantautore rolloa baldima, ez dela izango kantautore rolloa gitarra elektrikoa, baizik eta izango dela zerbait igual akustikoagoa edo, ez? Bueno, bai, semiakustiko, baina eukidot badauz disko batzuko lan rockeruak, Bai, gaineruak. vale, vale, vale. Ez da, lan kriston egurra, baina, bueno, ez da esan. Danetik, nabil oso zabala da, esan. Vale, vale. Bai, Esan nahi dutena da hori, azkenean palo asko ikutu dituzula, ez igual betire musikako bai, gorran barruan, baino palo asko ikutu dituzula. Ha, bai. Bai, ba, egiz esan, eskatutxena barruape bai, ez da. ja, Kanta asko hasi nintzen sortzen eta gauza asko ez zeukela lekurik mitosian. Baina claro. lekurik inondipez, osea, nahi, que ver. Eta letrak eta, beste Barkatu. modu bat. Eta, bueno, orduan, ba, emon eutzal leku horretxeri, ez? Ba, ikusten bai, nik behar dut asko sortzia, asko konponi dute dut, eta holan da, Mm, ritmo oso lentuan, mitosia beti izan da oso ritmo lentuan, zentzu horretan, da, nik berne ban nunutik ataratia, mm, ulertzen. bai. Orduan, ba, aukera hori sortu zen, eta, da, bueno, beste, bai, gero dana aplikatzen dozu danean, osea, danetik ikasten da, ezta? Mhm, Nabilen etxera zen gauzak, balizo nabe mitosian kantat etxeko. mm. Eta esan esplika, edo mitosian, ongo disko barrezien nabilen barrezien riff bat da, akustiki esota, baina metalero da. Mi, Gero mi, zegoetan, oso. venga, Honetako bat akustikia. vale.
justu komposizio hitza ipaudekela aprobetxako jat, eta ja sartuko batzuk lehenengo atal lontan, ez? Eta, klaro, azkenin, igual nik uste euk erabaki, ez? Ze ikuspuntoetatik erantzun nahi deke, baina azkenean nabilen, bueno, interesgarra izan lehikek, ze nabilen egu bakarrik hau, baina mitosian ez. Orduan, galdera hau pixka dituk jakiteko taldeak nola funtzionatzen konposatzeak orduan, adibidez. Em, ideiak etxian sortzituk eta norbaitek etxetik emateizkik, ala lokaleko lan asko zio baita. Bueno, nik uste dut mitosian hasieran, bueno, sagi behar begoan, eta ideia batzuk beren hasirian, zatizak eta rifak eta holan, eta ero ba lokalin emotetzaun formia eta bestatzu niriak. Ero sagi zuzanean ja pizkat horren pisuan neukartu neban, eta bai, eukiotela pisu hori, gero asko aldatzen dira kantak, Mhm, gero Markelek bateristiak ekiston karakterra dauko eta beren roioa sartze otzoz, edo, bueno, askanin gero aldatzen direz, baina, bueno, ideak edo bai, nire eskutik etorri dira, rifak edo mhm, kantena, hori mitosien eta nabilen, bueno, igual marka huon dinoko, ez da, nire claro, proiektu isotik eran, claro. aunque, bueno, hau askana grabaten gauz ontxena Zularren, ame estudioetan, eta fitxadora ze Ilioneko gitxarreztiakana, Toki, aritze lordi eta Toki perkusioian, Mhm, Iñaki Alonso, bueno, bandan eta biena, eta eurak egin dabez euren arregluk eta gauzak, Onarte beti izan daz neu, mhm. da onguan egin dut, gitarrak da hotzaz kanta, baina eurari itxi, etxeme bai. Aha, ados. Kantzana, nire buruaz, nire buruaz zuten, bai. Ados. Nire buruaz diskuti duten, kantza. Eta ideiak askotan normalean ideak izan badia, prozesua zein da, hau da, eta aukera ezberdinak emango guzkiat, Ze hemen, normalean, euneko larogei, euneko asmatu indiat, baina elkarrizketa hau egin dituzten ia gehienak beti zateitek dena riff batetik ateratzea da. Eta gero ja, riffa jantzi beste instrumentukin, eta azkena letra eta hotxa. Ire kasuan ere aladek, ala beste prozesu jarraitzek. Lehen gehiago zan holan, rifak enkadena da holan, eta on askotan buruan etxe horaz, lehengo horrek, imagina edo zelan naizaleken, gitxarria garra orduko, igual mobilean graba nota bat, edo harrikuetzen nola, igual, okurri duten jatamen, ez da gizarri, edo ze momentutan ez, baina lehen gitarra bat egitxe eskuan, da hortik eta da, batzutan buruan konponiutu lehenengo idea bat edo melodi Ba, bat, zati bat, grabatu igual nota bat, pia nota ukaraz gordeta mobilian, audio, eta gero batzutan ebe pintxoraz martxan, ja gitarri eskuan daukatela, eta gero hortik aztenaz. Naiz eta igual nota neukiotenetik beste leku atera heldu, ja, ja. Edo letratik beba yendo las gauza asko da. Letratik eba, ja. Baina Mhm. batez be nabilen. Nabilen letratik hasitza endoraz gauzak, da interesantia bai, Eta letratik hasia izen horietan adibidez, indek gitarra hartu eta akorde batzu jotzen aitzela melodia batein letrakin, ala izan de gehiago letrakin melodia bat eta gero akordeak, eske, Ez hartu papela, bai, tria, gitarri eskundau batela, da joten hasi. vale. A ber, sale, esken kaja edo pizketolan. Mhm, Eskatzen letri, bueno, irakurri ondo saiatu ulertzean, da horreaz bat datorren musika bat engantxak, sortu. mhm. Eta honek, Batzutan urteten dago bakarrik, ez da izan esan. Beste batzutan pasaia bebai alderantziz, musika bat atara, melodia bat, da igual urte bi euki, kajoian ezin amaitxuta kantia. mhm, Ezin, da horrengo bueltan, lehenengoan. bai. Mhm. Mm. Eta horre aipaudekenin letrak segun zer esan nahi duen edo hor nahi dekela eraman, badakik teoria musikalik ikasi harmonia edo lako zerbait edo belarriz juta izen pertsona bat aiz. Nik belarrez dute dut, Magisteritza musikala ikasi neban, da musikako irakaslianaz Mhm, lehen hezkuntzan, baina hori aplikatzen dute, bueno, hezkuntzan edo, baina nik konposatzeko orduan gitarra honeaz hasten azenen riffak jotenetan, ez no pentsaten notetan, ez ezer, mhm, barrutik urteten nabena pizkatea. Ez dut ados. erabiltzen, ez no pentsatzen notetan eta hori. Aha. Bai, Bilatzen ibiliko nintzen, hau zen nota da, hau zen, ez dut erabiltzen, nik, baina, igual nota konkretuta baino gehiago ni joa badibidez,
eskala batea, edo sonoridade batea, edo justu akorde batea, edo, ba, ez dakit adibidez, letra oso tristea baldin bada, ba, Bai. ez tezu garriko kiston melodia hor, en plan, Ja, ez maiorra, saiatzen ez, da, edo... bai, edo misterizua, pizkat, segun ze rollo da, bai, claro, hori saiatzen da lotzen. Mhm. Letriaz, Bai. instrumentua letriaz, komposizioa letriaz bat etorteko, ez da. Mhm. Momentu txikia demaiak, ze pixkat nola ja lehen gitarrezketa gauek egiten izkian astero, bale? Baina Bai, oain hain hau, claro, lana zeukeat goraino, eta ja igande arratsaldetan, da inkluso igande arratsalde batzutan, ze den ere egun libre praktikamente bakar. Eta, bueno, sin más, ahaztu zaidak jartzia, galderen txuleta. Ordu nahi ginduan galderak egiten, esaten da, de memoria, baina txuleta aukita ja beste zea bat zaukat. Beste lasaitasun bat. Orduan ja, txuleta, daigarria zen, ja txuleta ibeiren atxeok. Berez, galdera gehienak indizkia da zirakoak, baina bai, galdetuko jatela, kanal hontako edo saio hontako galdera tipikotako bat, hau guzti egin zoaten galdera baek. Claro, talde askotan egon naiz, orduan, ez diat eskauko talde danakin esatia, ze adibidez nabilen imaginatzean hundi jungoan, baina, bueno, eu konta nahi gena. Mitosia, hi egon naizen taldeak, demokrazia bat ala diktadura bat, dituk. Dira ona deskojonatzen nago momentuan. Bueno, nabil bai desan, bueno, diktadura ez, baina bai. Nia egon dizen taldekideak edo respeta da, ezta, Claro. nire proiektu izatia. Eta, mitosian, bueno, normalian, bueno, lehen igual ez hainbeste, lehen nahiku, Holanda, nire iritzia, eta baina urtiaken, bueno, ikasten noia geldi-geldika gentia izten be bai, ez da, beren Mm. gauzak Claro. etxen da. Diktaduratik diktablandara. Dikta blanda, bai. Igual matematik esango da, bai. Bueno. Baina, bai, on konturatzen az, urtikin da, ostia, igual batzutan pasaitzen izan, ez, Mm. hemen huelta biz, ez dakiz zer da, bi da, ostia, zaitxik ez lau. Ja. Bueno, Baina zian, bueno, buru gogorra horretan, ni pentsaten ebalako hobeto geratzen zela kantia holan, edo tal. claro. Diskutidu inoz eto, diskutidu holan, inoaz, Beti izan da gauza bat oso, bueno, normal, ondo, respetuz, eta holan. Ze, igual, nik ez nazen olako talde bat, baina leku batzutan batzuk izan eskutar heltzen dizela, ezta? Edo estudio baten grabatzen da, teknikari zabe, urten, bueno, cuando se arregle ya volveré, Nahi, holako gauzak. nahi. Nik hori ez dut bizi inun, beti giro ona, eta Mm. ondo pasateko etxen dugu, hau, azkanean. Claro, bai, Honetan, aberastu ez gaitu gingo, así que... musikan punto horretan heltzen hasi momentuan, bai, txingot. Osea, musikea azkarin kaka guztitxik aparte daun gauza bakarra, ez da, Mm. nitzako. Bai. Gauza bate gustora oteko, desabateko, barrukua soltateko, eta ez da espazio bat, sagragoa da nitzako hor zentzudan. Mm. Bai, Eta bueno, ingurun dagoaten jentia eta suertia eukidot ez esan, beti batuna zela, jente zentzuduna, ez mm. da, bai. Ez, esan behar nean hori azkenin batzutan baita, nola, esan dek hasieran ideiak eta ere askotan nire ideiak izate ditu ala ez, kantuak sortzerako orduan. Eta hau, neire pasau izen zitek, ez? Eta askotan kontau diat elkarrezketa hauetan, jode, batzutan eramatek gire ideia bat, ez? Egon naizela ordu asko pentsatzen eta lan bat eskaini ikela, eta eramatek taldea, eta taldeko esatea ez hau aldau berra haukek, hau etzio gondo, Bai, behin entzun da, ez hau fuera eta, hostia, honaz vuelta eta vuelta, tu, claro, eta ez haitxikin dutolan, bai. batzutan gogorra egire taldekidekiko zeditzie, ez? Eta esatie, bueno, vale, arrazoi daukek eta ikesateken bezala ingo jau, ez? Hori batzutan zaila, pixkat hortik ziztek tiruek. Baina, bueno, esatekenatik inoiz eskutara ez bat eta jau, hori... Besta fletxi daugat eskua, bentsago punti dagoen, Hau, klabaskero bat ematere. Hori positibuek. Atalontako azken galdera dakau, ja beste bi ataltza hau, eta hondik lasaiz galdera pila zauzke hau. Baina nahi dia jakin soinuaren sibarita izen, ala ez? Osea, zero. Zero, ez Zero, daiz,
Mitiko, Pero, patatero. treblea zein bestela ezin diat jo, ez aiz horietakoa. Es que, baina zero, eh? Osea, igoten do volumena, más o menos egiten dut tola, da gustora nonean, da pedalak eta oso ausagitxi da beltzedoraz. Mhm. Nahiago daukate zen hiru pedalak ondo erabili, soinu batara. Joten dute Fender Hot Rod bateaz, Eh, tosia, bai, eh? ampli horrekin bai, eh? Bai, pedal bat sartzetate, Black Star Ah, bat, balbula una, vale. eta nik guztok ondo sonatzen, abela, gitxarriak. Beste, zautu gentia, kenperrak, eta ez zelako mobidak erositxa, da ensaio guztia botoiak ikutzen, da mucho, mucho esto, pero tokarren ni hostias. Da nahiago dute soinu atara, daukatenari, edo entxufa barek, ez da hitz, Ja, esan. ja, Baina ez da bat konfigurazio bat, holan, mhm. Kore, igual inoiz kontzertutan, hostia, amplizia konpartituko eta, pua, de puta madre. Osea, bai, da, hemen Black Star txikitsu bat, hola goxe amplizia bat. Bai, Da, jo, kontzertua goneaz, gra... kontzertu goneaz, Black Starraz, benetan, eh? mikro epinit, bai, nabilen, Ah, nabilen. Bai, baina ampli... eso, doraz, festi batzu goneaz. Lehen neukan pantalla kabezal, holako, danok etxen dugu, ezta? Dai, Lehenengo, lehenengo erosten duzu ampli bat, kombo bat, txikitsu bat. Hori, Black, hori, hori, hori. Blackstar hau, Hori, hemen hau, daukat, bai. Bai. Horrekin, jo doraz kontzertu batzuk, nabilen. Eta jentiak esan, ostia, gitarria dela hostia entzuten zan, bai, ampli, El Kemper, bai. ampli hori ona, Bai, ampli horrek balio zizkian zela, entzun gozu. €80, €80, rolako zerbait, eta oso ondo oso. Bai. Eta incluso nik jodiat horrekin rollo Harry drop C, drop D, eta txuku, eta atatzeik. Ampli hori, Ontxe entzun gozu, bai, hemen daukat. bai, bai. Eta, bai, lehen neukan, hasik eran ba erosten duzu balako ampli bat edo, ez? Ba, tipiko bigarren eskuan, konbo bat, gero, ba, pizkatia dirua edo daukasunen lanean hasi edo, lo que sea, nahi duzu ampli Pantalla cabezal, ez, bai. pantalla cabezal de 120 bat, bat zioztak izan kriston monstru erostozu, eta ja, gerriko minazten danean, gero txikitzen zoia, da un Black Starra, da izten bana ampliza, ba, beto, Ostia, nei lehen esan dekenin normalian juta izela en plan Kemperra idazea, ni zeukat mesabugi triple rectifier bat, hori, izan degena, dirua sartzen hasi banean, cabezal eta pantalla. Eta, egon nahi inoiz Eibarko gaztetxean? Eibarko gaztetxean, ba, usto baiet, bai. Ba, Eibarko, Jonean ondala 1000 urte. zaudek hiru tramo eskailera zaudek igotzeko. Eta, eta lehenengo tramoa dituk eskilera desente. Orduan, hor jo genian, eta mesabugi triple rectifier, igo heitxi, eta nita beste gitarrista, igual digitalea pasako ditu, ez? Egun hauetako baten. Hostia, eski, hori danok egin dugu, da, meka, hauen zuz. Ja, ez da temoten garrantzirik, esan. Eta, zera, kontu, baina, nahi problemiaek digitala erosinean, zeukat mitiko emuladore hauetako bat, ez merki, evidentemente Kemper bat ez diat erosi, baina, eta eman diat ensaio eta pare bat aldiz, da, baina eske, hemen zaukat kiston makarrada zaharra, kiston ampli kaineru, kiston soinu atatzeuna, eta zea zikon honekin pedal honekin emulatzen soinu beti da, eta momentuz ampli eta jazta, hemendik denbora batea ikusiko jau, baina. Ez que niretzat bazaukek ez, zea hori, inder hori otzakiat. Ja, eskeni, saso baten jotzen eban, ba hori, azte bururo, ostira larun bat, edo dobleteak gaba bardinean, nire rekorra da tripletea. Benetan? Gaba baten, bai. Ostras. Eta, claro, andaba con horreaz, cabezal pantalla, kreston katxarrua, eta, claro, hori ya, amaitxuna no solo erreta horreaz. Bai, nire rekorra hori da, tripleti da. Eta, Norekin, bada, bamendik. nola izenuan tripletia? Tripleti izan zan, mitosia, San Antolina ziren ganea, lekitxoko jazak. Mitosia, lekitxoko plazan, gabeko amarretan, hasi, itxik itxarri benganian, monta kotxe baten, jun lezamara, anazik ere ustan, lezamara, la txapelpunkekoa kanegua zen. Txapelpunkeaz jo, monta txapelpunkegukin, jun artiara, da artian barriro jo, txapelpunk. Da ero parrandi bota, lekitxoan. Ostia. Gazti nintzen txo. Ostia. Bai, da ero parrandi bota.
Bai. Ba, jo nasan, berrota amapikoa besti, ez dizemat. Zira, hori praktikamente berbena ba, En bla, Bai, hori nik uste rekorra da. Hemen ingo hauan beste os- zakin hori, botanozak ingo den duke. hostia, Baina bai, nik asaina hori daukat, bai. hostia, Da gogo. dobletiak askotan etxen ebazan, saso baten, txapeleaz eta gau baten bi eta Mm, edo mitosiaz bat da, beste txapeleaz, eguna koinzidu eta kristo batzuk, bueno. joder, Bai, eta ebili horreaz, ez? Lau bafleko pantailaz aurrera eta atzera, buah. ja. Da, oso eskarmentat orden nintzen. Da, horregatik hemendik horrela Blackstar Mini bat eta listo, ez? Bai, tío. Joder. Ba, venga, urrungo atalea pasauko juk, eta hemen jabai gitarri pixkete Ja, kaina gezo eta garko xokela. Hor, lehenengo galdera megatenak baldaukeken teknika rutina bat. Nik ez dut praktikaten, Bueno, beste era batera jotze, beste era batera galdetuta, gitarra eskutan hartzekenean ze jotzek. Gitarra eskutan hartzen dutenean normalian etxian edo konponi duteko da. Mhm. Akustiki daukat eskura, da akustiki ez dut asko etxian. Eta esaten da, ba, konponi du, enabilen zaia, edo holan. Eta holan, praktika, eta ezken nien naz gitarrista bat holan, punteuak eta ez naz solistia. Nik Riferua gaiz. riferu naz, abestuta jo etxot, orduan, Claro. ni riferu naz, nik ez dakit punteaten. Zartu da, ze punte batzuk eta hola, ez dut pentsaten, dizenei beste munduko ezer. Mhm. Gizon naz, ritmikua, gitarrista ritmikua. Eta normalean, edo ensaiatzen dutelako, ensaiorako, edo lokalian, edo ez dela, normalan, gitarra bat hartzen bat, ez da lan praktikateko edo, melodizien bian, abel, kantak, gezemak gustatzen jatena da, kantak sortzia. Mhm. Hortu, melodiak edo, hori da, niri eskatzen abena barruak. Ez nazi biltzen horre, titi, saiatu naz, inoiz, baina ez da niri, no es lo mío, oza, ez da, aburritzen naz. Etzai gustatzen eta jazta. Ez dut avanzaten, ez da, frustra, ez da hitz. Naiz jo denpora hori invertidu Mhm. bestian, Eta bai. zein esan gauke dekela ire teknika gogokoena gitarran. Teknika gogokoena. Mhm. Wow. Dinosu ole Finger Steel lako gauzak. Bai, edo adibidez palmute da, edo jo que se, edo mitiko pick scratch hauetako bat. Ez que nik horrek hitzak eta ez da hitz ondo, zer Bueno, dizan, ez, da, es que nik kiston frikazua nago, orduan, baina, nik horrek gauzak ez da hitz. baina ze gustatzen Pentsatu zaik. ritmika, eskumako eskua pentsatate ondo manjatu dela. Hau hemen alperronaz, baina hau emotetzat kainia, nire emotetzat kainia gitzu. Vale. Nire fuertia eskumako esku dala, pentsatu dut. Mhm. Eta baziok teknikan bat saiatu izena ikasten, edo gauzan bat saiatu izena ikasten, eta ez tekena lortu. Bai, azuan dut zutena, pizkat harin punteatzia, por ejemplo, ez dut lortu. Ni autodidakta izanaz. Mhm. Autodidakta, gitarriaz, beste asko moduan. Eta ondala bost urte edo, emagustan sirokoak eta musika eskolan apuntan nintzen lekitxon. Mhm. Miguel Lagunaz. Miguel Laguna mutrikuarra. Hemen ingurun ezaututen igual gitarrestarik, igual barik, honena. Bai, ja. Eta horrek bat zabalduz, eske ja tetxu ikututan egon, orduan horrek horreaz ikasi nebazan, septimak, triadak, eta hori guztizaz nik izan. Eta gero aplikain dut ganera, nire Mhm. eta hori da, esan piatik hasi neban. Eta nondik ze galdera izan da, egin jat, ze maila. Gehien kostatzen zaiken teknika bat, edo kostatu zaiken. Harin punteatzia, por ejemplo, horrek... Eske kontua dek, Zan aitor gorosabel, baina dik ez dut lortu hori. eske kontua dek galdera hontan saiatu behar dekela jotzen, así que... No jodas. Venga, ez. A ver, ez autoobligauko, zeren atxiok ire etxin, eta zeinak... Ez, baina, a ver, hau... Baina, dek, hemen... Esa biztuten, oia. A ver, ez autoobligauko, baina, dek, sima, hemen pasatu dituken danak indi, gaina, espezialki, ziok galdera jarrita, ze kostatzen zai gehien, eta ez dira, tal. Venga. Jozak. Bai, hori zo berdot, Baina, desaktibau, aktibau musika hoidek. Vale, hauntxe, segundu bat, Ai, lasai, etzio presa egita. Asainia, hauntxe,
on ja gitarra entzungo egondo. Ondo hoi? No, Bueno, ondo zioki. Ondo ziok. Hogeta mar urte noia esaten, Ondo Ez, tio, ondo da, hola, jode, ondo Zertan ziok. hori lortu. Bueno, hori Ondo, da, nire abiadura topia. ja, bueno, a ber, de gauza bat esan dek ez tekela normalen iteken zeu ze orduan, bueno, baitare galdera pixkat hortzizik. Alare, oaindik ire sufrimentu ez dek bukau. Ze, oin, galdetu behar denaek, baziok kontzertu, gainai kontzertu asko mango dituan ire bizitzan zehar, ez? Baina, bueno, orduan, nahi bak, esan aldiak, oendala urte batzuk beste talde bekin, ala mitosiakin edo nabilekin, baziok zatiren bat kontzertutan nahi aizela jotzen, eta ja, hola, prepara guai, unai, prepara guai, porque se viene. Eta, ja, hola, zati zail horrekin ja preparatzen hasita, baziok holako zatik. Eo Eh, egondek. zati, holan, punteuak, eta batez, nik paniku motena, punteuak, ikusten duzunin bat horrela, ostia. Da, gero gana txartu urte dut, claro, urduri Claro, zauz, konfiaten, y la claro. cagas. Ez que Bai, pentsatzen, bai. ahi baldin ire zerebru erabiltzen pentsatzeko gaizki hartengo zaikela, ez aizai erabiltzen ondo ateatzeko, ez? Ez aizai erabiltzen konzentratzeko, edo, esango jau. Konkretako guke zatiren bat? Bagik zer datorren, ez? Noteko, bai. Mitosian punteo bat. Alda- Bien, no? aldatu mikroan movida Bai. hori. Jo behar dut hori punteua. Bai. Qué pájaro. Bai, Guapo. Bueno, Bai, ondo, Ondo. hori askotan gaur erdi gara zurten hau. Baina ez txartu. Normalen txartu ez da, bai. Baita ere, agar, hau ikustekien jendik eta nik personalki baita ere ulertzeat, ikestek preparau hau. Oindala zenbat jodek hori. Onda denpora asko, bai. Horregatik, esan edat, hau, oinarte, hau izan dek pixkat paputear, bale? Baina oin, zitorrek, nik, bueno, hau hasieran ni nago oso lehen gorosa dela ipatu dek, eta ni nago zutaren oso fana, bale? Eta incluso gitarra joa aurretik, tapin bat entzuten nianean, netzatu en plan de, zer dek hau, ez? Eta orduan, movida behin nianean jarri nian tapinaren testa, bale? Orduan, gonbidatu eskatzen itxoan, itxiko bere tapinik onena. Bakik tapina ian? Bai, baina Bueno, deskontrol, baina lasai. Ze, gero, kontura honitxean badaola jende bat, igual ez dakila tapina jotzen, baina gitarra jotzen oso ondo dakila. Orduan einean, bigarren apartado bat duela rifardoaren testa. Eta gero, baita ere, kontura honitxean badaola jende bat, igual, rifardoik edo tapinik ez duela jotzen, baina jotzeula gitarra oso ondo. Orduan, ateranean, hirugarren variantea. Arpegioaren testa. Orduan, edo nahi diat, edo ire tapinik onena, rifardo bat, edo arpegio polit bat. Aukeratu hiruretako bat eta luzete, oin bai. Riff bat hartuko igual, Tapinik ez da guate. Ia da.
Brutal. Zerruan hori? Mitosia. Mitosia. Ba, eharra rifa, Ostras, eharra hori. Bai, eharra. Gaina, Erika. gero justu erdian medio tiempora jeitsi eta eharra era. Una rifa hori. Latza, Eskerrik tío. asko. Este que ser, iri. Venga, a ver, urrengo galdera. Vale, ya, orain txeskat pare bat galdera, hola, medio gracioso. Eta gero ja, bueno, gerokoak. Orduan, behatz ekstra bat euki beharko bauan, nun eta zegaitik. Behatzestra bat. Bai, Enketan, hasta igual. hanket, bueno, a ver, behin, hau, Behatzestra bat. gitarrari lotuta, vale? Behatzestra bat. Ostia, ba, honekin atzamarrakin joten ontsien oso zer ikasten, ba igual birkonean bat gintxo. Zen, txarte konpontzenaz. Beste bat egiko ganeuko, ba igual. Igual, Bai, txikina, bai. berez, Hau berez, txikina ez dut erabiltzen, ondo orduan, ba beste potolotxu bat ipinezkero. berez, Hobeto. gaizki pentsautazio baita bost behatz euskeu eta 6 soka, tio, sí, en plan, es No que, ves mal. hori etzio kondo, No chanza. etzio kondo pentsaute hori. Ez hau zuek, bak izin dan Jacob Collier, sonatzeik, ba, Jacob Collier dek loko bat, oso dek multi-instrumentalista, de Kriston, un puto frikardo increíble, Geuretarra, bai. guaino askoz txarro. Eta tipoak diseinau di gitarra bat bost sokakin, zezateik logikoa dela bost eukitzia, beak bost bietza euskala, eta en plan de, tio, arrazoi ez aukeki. Venga, beste galderik goiat, eta, klaro, hemen, etzaia ze erantzungo iken. Ze ikusita Blackstar horrekin jo izan dekela, kontzertu batea ze nahiago izango gan eman. Amplion bat, gitarra txar batekin, ala, gitarra on bat, ampli txar batekin. Gitarra on bat. Gitarra on bat, ampli txarrakin. Bai. Bai, Ze ba? Txarto dut igual. Ez que hemen etzio gerantzun ona edo txarra. Hau dek, bakoitzak bere iritzia zekaki. Bueno, igual, entzun. Igual amplion bat. Claro, gitarra txarra bateaz igual aldot zer jo. Claro. Da amplizia launduko nau. Gitarra oso nabauka, naiz eta jo estatrean izan, soinua txarra bada. Claro. Ba, igual amplio bat, bai. A ver, es que berez, hau beti izatea da, eta galdera un matiz hau aldiago hasta el infinito, ez? Zer da gitarra txar bat, zer da gitarra on bat, zer da ampli on bat, tal. Eta hor, zeak, nola, legen beltzako ekaitz garmendia, ekaitz garmendia. Ba, are gezantzian, bueno, nik gitarra ona emango jat, eta amplia, mikrofoneo dezela teknikoak, eta indezala bere magia. Eta egin plan de, bai, bale, hola jartzen badituk, bale, baina de gehiago sin más. Ire ustez nun da on soinuaren parte gehiago, gitarran edo amplian, pixkat hortik zik baita. Ja, bai. Ba, bueno, igual nik uste dute... Bueno, nitzako importantiena ez da ez gitarra ez amplia, nitzako importantiena hau da. Eskuak, bai. Bai. Hori jende asko gezateik eta egiaek. Ik emate diok, Satrianei paudek, emate diok Satrianei nire gitarra eta ire amplia eta suena Satrianei fijo. Kusina, Olgetako gitarra bateaz, Satrianin bideo bat dago, ez da, YouTubeen edo da. Eske. Semien olako horrek, toa zieneko gitarra bateaz, matxakaten. Orduan, bai. Eske makina, eske, en fin. Bai. Ba, gauza bat ingo, jau. Ez esan Satrian izoteko, Ez, lasai. Hain kabroien hau, baina enauk hain kabroien. Harek izan lehen kanta bat, Always with you, always with me. Bai. Hanik ez ziat konektauta. Bai, bueno, sin más, bai. Nik orko tapina ekiztone harra. Jartzeikela zerua, eta... Bai. Gabik ez dik entzute, baina, bueno. Eta, bueno, bai. eta jendiak ez, así que, hau geroko... Horiek.
Ez teko oso ondo entzun, jotzian ere jarrizak soinua ondo. Uste, este jarri, ordenagailuko aktibar, hori. Horrai. Horlako zerbait, bai. Ez dakit zer da, baina horlako rollo bat. Horlako bat, kriston guapo zio hori. Esan gatxa, da baina bedarrira guapo, ondo sonaten da, bai. De hecho, kantu hori Satrianin estek kantu zailenetak para nada. A ver, euki berde... Berak hori joten dao, beren kapazidaden euneko amarra, eltzen da. Exactamente. Da barrutik, ez? Bizka. Askoz melodikuo, ez zemerrean mitiko etxredi a muerte. Baina nik hori, jarri ninduan gau baten nola zea, eta errenian 100% ikasi, baina más o menos ateatzeko moduko zedek, ez tegola... Musika eskolan, umedanekin ateratzen nintzen hor, kurso bukaera, claro, hor, lekitxoko zinean da, hori jogen duan. Como todos los chavales, bai. Puta madre, Ondo, bai, gusto. Ez que ala, Etzio problema, grazia intzik imagena ikustiak, en plan, hormiak eta orkiston gizona hori jotzen, baina normala, ez tekela zer pasatzen, tio. Txarrena, danetatik eskazena. Hone gazteak eforte atoztxo batzuk, Batzuk bai, jode, nik... Batzuk bai. Nik zauat akademia ez nire ikaslea, baina, osea, kombo... Nio batzuk roketik doizenak, Ja. Bai. Nik zaugat ikasle bat, ez nire ikaslea, kombo baten zeukat, tipoak 12 urtez eskak, eta jotzeik blusa? Orokorrean jotzeik, eta berekin ziok beste 11 urteko, eta 11 urteko bat izate, ze ondo jotzeiken 11 urte izateko, ez? Baina eske bestiaek ze ondo jotzeiken asekaz. Eta amabi urte dauzke kabroiek, barbaria egume hori. Berezko habilidadia ez da. Eta asko gustatzakola, ordu asko eta asko sartu zizkiok, eta sartuko zizkiok, eta hori zengo gun makina. Hori seguru. Gauza bat ingo jau, aldatuzak momentu baten gitarra ondo entzuteko berriz, eta ni hurbilan itxik. Orduan, lahakoiat, gaur ez zeuko audientzia handi getziok momentu, baina YouTubeen batek ikusikoik, eta normalia baita ere, oain jokoken zati hau igotziat Instagramera pixkat kapituloko promoa eta egiteko. Orduan, parea minutu utziko jat, eta jo nahi dekena. Oantxe, nau. Sí.
Bueltan nauk. Horarte do. Eh? Horarte. Nahiko? Nahiko da. Ondo, bai, ondo. Da, mitosien kanta barrez ja. Ha? Gutxi beraz dut osorik ez esan, azken bala ditzuko da. Mhm. Eta hau da gure kanta barrezen gitxarria amenditu da, jo. Azken bala, ton ton taran ta ton ton Vale, taran ta ton ton taran ta ton taran taran ton taran ta ton ton taran ton azken bala. vale. Eta Eta, bide solando atara eta gitarra barik, da gero pasana gitarra. eta, Niko entonces. eta noiz ikusiko jago, noiz entzungo jago kantu berri hori? Grabako ontzen, datorren aztian grabako mutrikun, asularreaz, eta noiz atarako, datorren hilean edo, bideoklipa peukiko da, eta bueno, hori dana Mhm. martxan ipini behar du, eta hau eta neu gorriak abesti bat, grabako, bai, berzino bat. Eh, Zipai matxina da, bai. aha, vale. Hori, joko pizkat neu gorriak, Maiok? Maiok? moten da bastirik, bai. Bai, aztia nahiko da, motel. Joder, Hortik pizkat, bai, metalera pasata pizkat. latza. Negu, Joder, genduan gaztetan da, eta. esan daik, eskuineko eskuakin zea gehiago, nabaritu kantu hontan, ostia, en plan... Bai. Bai, eondek pasarte bat hasi izenean bajada egiten, en plan, buruz nauk gelditze baino, toda hostia zigoan hori, tio, hostia, oso guai. Bai. Bai. Ba, azken atalea pasatu gaituk, vale? Eta Vale. hau jadek pixkat, mendik aurre izango dana, influentzia eta gusto kontuak, bai? Igual, galdetu beharrean zein da gehien gustatzen zea, bueno, bai galdetu behar zein da gehien gustatzen taldea, baino, bueno, pixka galdera ezberdinak zaude, orduan, nahiz eta lehenengo galderan galdetu adibidez, eta lehenengo galderaek zein da ire talde ikustukoena, pentsatu eukiko ditukela aukera gehiago, talde gehiago eta jende gehiago aipau alizateko, bale? Vale. Orduan, zein da ire talde gogokoena? Bueno, Edo talde bat, talde bat. ez ja gustatzen izatia talde bat, esan, Eh, gatxa etzin jat, oso gatxa. Etzin jat, baina, bueno, esatekotan bat oran asko marka eustana, on momentu ez neba laukiko igual gitarra hau eskuan, edo ez neba zalen gone kantak, jo, bat izan berda, Momentu, Vale, besti bai patuko gero. momentuz bai. Sepultura da, bai. Ja. Sepultura. Ba, beste moduan, ez da? Sepultura gaur egun baia, ez dakit, onresun eta arrazaldian zoten da, baina, hostia, eura barik, Ikusi nizkian, ondala 2 urte josiaen? bai, egon ginen horra alkarreaz, ni begon nintzen. Fijo, osea, egon ginen horretan. Gertu egongo ginela. Bai, eta, bai, sepultura nitzako izan da, talde bat oso importantia metalian eta hori. Eta niri asko influidu guztan. Entzune ba nire lehenko biharre... Hori izan, Dios, zer da hau? Osea, bueno, esto, a ver, bai. Bai, izan gezen bat entzuten eban euskal, ba honek, etxaiak, zuta, donek, sukarra,
dut eta lako gauzak, ez dut igual berandu, ze dut epe sepulturasko txupaban, Eh, eta gero, batean, anaiziak eukan vinilua ganera, kaos eidi. Ostia, ja portadia bakarri, ja, esan, buah, da, engantzen itza, da, gero sepultura arrotz etorri zan, da, bueno, Mhm. egiz esan, kriston influentzia, bai, Eta bai, sepultura. markau hauen disko bat, ire disko favoritu, eh? Eske, nik ulertzea galdera zela disko favoritu, talde favoritu galdetzi bizketzea dela, ez? Entre comillas, kutrie, baina, bueno, eske ala idea beti, así que... Bai, bai, esan dut dutena, kaos eidi, Bai. sepulturena edo rotz, ez da izin aukeratu. Igual kaos eidi, salako lehen goku lan, Mhm. sepultura kaos eidi, bai. Eta asko gustatzen zaiken kantu bat, orokorri, netzauek zertan izan behar sepulturna, baina Sepultura bakarrik nahi badek esan sepultura nabaitan, ez nahi igualtzi. Asko gustatzen den kanta bat. Bai, Ber, hostia, tu. Eske, hone aukeratzeko abesti bat. Wow. Joder. Ez dakipa. Blokeata garatu da. Abesti bat aukeratu tranquil, bat. edozein, bai, gustatzen zaiken kantu bat, zein dagoela azken aldixen euk entzun daken kantu bat, Bueno, ola, gustatzen zaigena. asko gustatzen eta adibidez Death Cab, ez dait ondo hauskatzen, Death Cab for Cutie. Cutie edo bako talde bat. Ah, Indie talde bat. Eta I will follow you into the dark. aha, Adibidez. ez, Beste rollo bat da, Ez da bai, oso bueno, ikusi. baino, Kulturaz. baino ondo, ondo, Ez dakit, ez gatxatzen da, talde bat, abesti bat aukeratzea, ostia. ja, baino, ba, Esan zuk, latza. latza, baina askotin latza adek gauze ona bezala. Ona, Bai, adibidez, latza ona da nahi esan. bai, askotin bai, da aspekine bai. Abitu, Bai, abitu. azken hitzi huelak ez, nola, segun ze amate xoken. Bai, abitu ba. Askotin, Alein horretxik izan zu latza. bai, eske, Onerako esan zu. onerako, bai. Ba, esan dekenin, aukeratzi ez zaile dela, oin gotxea bi galdera, ditukela aukeratzeko, niretzat zaileek, bat besti baino zaile, baina, bueno. Metallica, Megadeth. Hostia, ba, gaur egunean, ez da igual Megadeth esango netzun, Bai, tio. Esan da, Soul of Tornado, eta, bueno. Eske, Metallica da. eske Metallica, Gaur Metallica. egunean, pizka ez da izan esplika. Metallica gaur egungo dizena edo, Bai, zera dena. bai, Da, bihurtu diena igual, ez? Ja, hain produkto mediatiko, hain produkto... ez da izan azaldu, ez da ja nitzako egin da historia egin da, eta oso talde importantia izan dira musikan, eta hori, Hmm. baina on momentuan, hombre, Megadetheko hau esan da, Dave esan da, Dave Mustaine, Mustaine, bai, Mustaine, bai. nahiko larreztu da, ez? baina, ez da, bai, igual Megadeth, bai. Mhm. Eta lertxundi ala laboa. Laboa, Laboa. bai. Oso ondo esan dek. Bai, laboa, bai. Laboa, bai. Zeatik. Ez da egit, pentsatut, ez bata bestiarik entzi etxik lako hori, baina Bai, nako zei. laboa askoz original lagoa edo, ez da ipa. Mhm. Ez da izan esplika, bai. Barruro heltzen jat. Benetasku bizatiz, baina benetasku haua edo, Mhm. ondo aukeratu dute dikta, benetasku bizatiz da. Baina, gezo gustatzen jat, Bai, simplemente. originalo dala, edo igual pixkat experimentalago eta horrek tireiteikela Bai, pixkat. abitu, Neire diskua da. neire egiz esan horrek tireite, zi, manik lau aukeratuko nian, baina gehiago bat horregatik, ez, ba, ze gauze probau zitun eta ze movida zitun horregatik, netzat. Bai. Ganerako eukinan suertia beraz koinziditzia, No? txapelpun grabaten gehuazala kanta bat elkarren, eta en persona edo zautune ban, eta gero Susana berbetan, eta jo, oso majua, eta hori, eta esan recuerdo politxauka horrena.
Mm. Bera, ez dut eukiot, ez dut. Mikel Laboa zeun ginean, Joder, ez du joan, ze guai. hartzen, bai, bai, bai. Joder. Venga, Mm. ba, segin goiat. A ver, venga, galdetu goiat Dream Team bat. Rollo, galdetu beharren zein da gire bajista gagokoena, galdetu goiat, eintzak talde bat, Bai, rollo Dream Team. Nan, igual di gilda zioken, bizik zioken, igual txik. Izak Dream Team bat. bai, izenakin makalanaz, eh? Esan Lasa, ez dut ez daize taldeko bajua, da ez daize taldeko... nik izena baldin mazakiat etxako jat, eta bestela, etziok problemai. Etxaian nungo bajua eta horrekin galguetu. Ja, bueno, bateri txikasiko ara, bueno, bezen izu metal talde bat etxea. Igual txik. Hemen nik entzun diat jendia esaten, bai, jarriko nian, zea, Slipknoteko, nola guan tipo hau. Casagrande, Eloy Casagrande, Ez, el Joe Jordison. originala. El Joe Jordison eta beste jarriko jau, anizetzea, Alex Ardui. Ba, esan diat iritsira, baina... Ja, desardu dit, hostia, horrozu zara. Ba, esan diat, okurriu ziteken lehena izan, baina esan nahi askotan jendik enditxikela mezkla oso extrañuk eta ez zio problema. Mezkla friki zen gotzatia. Ja. Bateri jan ipiniko, hori, bueno, Panterakoa difuntua. Vinnie Paul. Bai, Vinnie Paul, bat ipiniko Vinnie Paul, bajuan ipiniko Flea, Red Hot. Vale, ja, itxura hona di. Gitxarran ipiniko dugu Tom Morello, Rage Against the Machine. Bai, Osa daukagu, momentuz daukagu, esan dugu baterizan, Panterakua. bai. Baju Vinnie Paul. Red Hoteku, Red Hot. Eta hori, gitxarran Tom Morello. Eta abesten, Mikel Urdangarin. Bromida, pia guztain ja Mikel Urdangarin, Kriston fananaz, de hecho. Buah, Kantaten ipiniko dugu... gusto ikusiko nian hori, Eh, Hostia. Hostia. Brome, Ja, lasai, gustau zinen. Ese, kriston fananaz, kantateko ipiniko dugu... Nor ipiniko kantante, agar. Hostia, on kantante bari geratu naz. Azkenin Mikel Urdangani izaten bukeko berri. Mikel Urdangari, popatik hartza, bai. Ikusteko falta zaigen kontzertu bat. Rage Against the Machine. Mhm, Kauela, hostia, aukeri eukine ban gaztetan Donostin joven. mhm. Regal, ez da esan izango bardina bez gaur egon, baina Rage Against the Machine ikusi bari geratu naz. Dios, edo, bai, Rage Against the Machine espinita, bai. Nik ez desiat ikusiko nizian guztua. Baina. Venga, hau graziosuek. Ego ez. Segun nundi bitzixoken. Eman goiat aukerie, momentu honetan artista bat berpisteko, vale? Igualtzik, abeslari, gitarrista, baterista, igualtzik, zein. Eta pertsona hori berpiztuko jau, eta iretzat kontzertua jokoik, ire aurrin kontzertua jokoik, eta berriz hartu eta zuloa gotako jau. Joder, Jimi Hendrix. Jimi Hendrix, duda gabe, esatek. Duda barik. Bai, ikusi da, bideoak eta holan, espresio utza da, bat da gitxarriaz, increíble da. Horrek, direktun kistona izan bertzean, esatek, ez? Buah, tío, increíble da, gauza bat da, bera gitxarriaz. Espresio utza. Gero faluk eta diskuk entzutu zuz, da, hasta txarto jota, baina ez da hori gauzia, guztuz bideoan ikustuz irudiz, orduntxe ulertzen zuzta. Dios, da, guztu begaten, ikustia, Jimi Hendrix, gero abialduko duen, barrero bere lekura, infernura directo, vamos. Ipaudekela ire infernua, hau jarrinean galdera guen dela, hau berrizetakudek, nola izango ban ire infernua? Infernu musikala atik hain hau pixkat. Baina ez, bueno, venga. Infernu txungu izan berda, ez da? Rollo txungo, no? Supongo. Eternidadia txarto pasaten, ez da? Supongo. Jode, yo que sé, tío. Igual, Alex Ardu eukitxi ahora besten, belarrira, hemen dik, hasta nunca jamás. Hasta izan esan.
Joder, barratotxua bai baina, hostia, eternidade guztia jodido, hostia. Vale, galdetuko jaten oin urrengoaek, bi galdera ingo txeat, Ez eta... da bat ezer bere kontra, bere, Ba, ez da lasai. personalik, Lasai. baina ez da gustatzen eiz esan, bere kantateko formia edo, Ja. Da, borratxen. berezixe dek, orduan dek, Bai, hau, normalin, hori, eta hau bai dek, baita, bai, holako hau edo asko gustatzen jatuz, exactamente. zero gustatzen Ez jatuz. que tema interesanti dek, ez jende, Urdan gari moduan, ez da, dago, retraktore asko, eske ja gustatzen ze, edo, edo esatu fan, gustatzen, bai, edo exagera gustatzen jatuz. Ni exagera gustatzen jat, adibidez. bai. Bai, hori, adibidez, mitiko, zakeat, ahots estandar, edo timbre nahiko estandarra dauken jendik inoiz ez dik problema hori eukitzen, ez? Baina, egixedek, pixketa ahots Bai, diferentie, o ahots berezixi dauken jendik, hori, bai, izan dena, edo lo amas o lo odias, ez zio punto bai. intermedioik, hori alaek. Azelga moduan, ez da, asko gustatzen asko gustatzen jatuz, edo gorroto Ba, dozuz, bai. oin, bi galdera jarraian nengo txeat. Lehenengo galderaek, kontzertuan aurretik, alkola bai edo ez? Bai, a ber, zerbeza batzuk, bai, ez da. Zerbeza batzuk. Pasata ez. Pasata bez. Claro, gero joimerdek. Claro, pasata ez. Vale, oin hau Baina, ba, trago batzuk, hombre, pizkatxu bat, a ber. soltatzeko, ez? Ziar be, bai, apurtxu bat, hori, apurtxu bat, rockeru gara, ez da. Bai, nik eharria. Oin bigarren galderaek, hau anekdota grazioso ekio kontzertun batek, hainbeste urte eta gero, en plan... Zautu sorti urte hona zela txapel punken, ez da? Ez que, kontzertu bako txasan, buah, Bueno, aventura bat, osea, Eiguk hemenen laburpen bat nahi baldin maek hasi bezala. pues que ez dakizan, explica. Ba, zan ba, kontzertua, eta gero, ba, la juerga padre, ni neuk, Ba, igual, hogeita bat urte, hogei urtetik hogeita mar urte bitxartera hor. Ja, ba. Da, zan kontzertua, eta gero, ba, gran desmadre, ba, bueno. Anekdotak asko, ezin dut zan, baina, Igual ez diokola en publiko esategu asko, ez da? bueno, ez dakit, ekio da, anekdotak kontzertuta, batez betxapel punkeaz, bai. Ez dikin, bueno, bai, baina holan parrandak eta holan, hortzen gizin. Esango jau, laburpen zela esango jau oso rock and roll bizitza guala, ez? En plan, a muerte. Eta Bai, hor utziko jau, jendeak ulertu bezala nahi du bezala hori. bai. Ez que bagoz, jende bat, abestizetan eta ez dakizelako gauzak esaten, ez dakiz zerbezak eta ez dakiz eta gero zumuk eratzen da bena. Beste batzuk, bai, ez da bena hori abesten. Baina gero a muerte. Edo abesten da bena hori, baina gero benetan, bueno, ez da izan, explika, Ulertzea. Benetan... Baina, bueno, ondo pasaten genduan, egiz esan. Zan aventura bat, esan, desmadre baino bezo esan, aventura, zekizun, nuna maitzuko zen duen, edo zelan jun, igual ez euka honi, goratzen dut behin, baiekasera jun berginean, goizeko amaratan dara, gelekitxoko talan, jesarritxa, zeukaun zelan joan, furgoneta bat, edo bergendun, baiekasera arte juteko. Eta handarak jesarritxa da. Azkenean jundun ginen, jundai atos baten, minikotxe, osea, da nik goratzen, atzian sartu duzten tipu R2, da atia kanpoti sarratu. Da iruditzen baiekasera, holan, baiekasera arte, da, holako gauzak asko. Edo galdu bat emat, hortik, bueno, gauza batai asko, bai. Ados. Azkeneko hiru galdera ziztek, bale? Eta ja honekin amaituko jau. Bai? Mega. Orduan, lehenengo galderiak, ikusiek inoiz La Resistencia? Gaur egun La Revuelta dekena. Inoiz, La Resistencia sanean, La Revuelta ez dut ikusi. Badakik zendan galdera klabie... Zema diru dauken, eta hori... Baina lasai, nik ez dira nahi jakin zema diru haueken. Ni nahi jakin... Ez da. Ez. Ni nahi jakin, momentu hontan zenbat gitarra dauzkeken, eta zenbat paudeken gitarra jotago bakoitze. Vale, hau ram bada, ikusten bada. Ran. Ez dira inoiz entzun hori. Hau da, gitarra de luthier edo lan... Laun bateri hori zineutzen, lekitzar bateri,
Martinezeri, 600 € itxik, tio. Es que eukioten gitarrek onena, osea, honek, Itxura oso según ze nahi. gitarraz komposatzen zuen, be, pentsatu dute importantia da, honek sonidoko, osea, como un trueno, da, kriston gitxarria da. Nitzako, daugaten gitxarrarik onena, Mm. esango nuke hau dela. 600 € honek. Gero daukat hau, eta hondak guaraz gana, ez dela zerabili baina. Akustika hau nabilen erabiltzen dut, Mhm. da Taylor bat, Vale. Taylor modelua da 114C, Taylor bat, hau bigarren eskunero zineban, 500 da piku, 600 €, da kriston gitxarria da. Modura baita, Ekia ordea. gatsa da topati ganera gustoko bat, Bai. eta hirugarren konprabentan edo, honaz, diratu nintzen, urtiak daroiaz beraz. Pero Mhm. daukat hau, Gibson hau, Gibson Les Paul, Oso politia. bai, guapisimu da. Gibson Les Paul estandar bat. Estandar. Bai, estandarra da. Hori ja, Akabado kustum da, hori ja zapla, ez? Hori ja... Hau, paganean, bigarren eskuan 2000 € ondala 20 urte. Osea, Garest, gitarra oso kadua. baina oso ona. Baina, honeaz, horixe, txapelpunk eta Claro, epokako gitarri hauxe da. claro. Bai? Eta hon erabiltzen dut, batzutan, nabilen, eta horixe, nabilen jotzen duten luperrakin, eta holan, batzutan bakarrik jotzen badot, Mhm. grabatzen dut igual akustiki, esati baten, da gero hartzen dut elektrikia, punteo bat etxo ganetik, edo ez dakiz, Mhm. erabiltzen dut, bai. Eta ero daukat, lanian, esan dut lehen hezkuntzako maixuna ez zela, Bai. daukat horako gitarra klasiko bat, espainola bat, erosino ban hezkuntzan hasi nintzanean, dara, amazazpia, amazortzi urte, eta daukoz 40.000 hosti, 40.000 pegatina, eta homea flipatzen da, apia gustatzen jake. Ezin da fina, ez ezer, Osa, desastre da, gitxarriaz. Atzaren apurtu jaten, jauzier tontunak etxen gelan umikin bueltak emoten da, ez da gizar. Jauzi zan benganera, bum, da, tapa guztia solte jaten. Baina gitarria holan, zabalik. Da, pegane ban eskolako hori, kola zurilla, tipiko kola, kola zurilla, aman, eskura neukan, kola Hostia, zurilla tío. eta zeloaz, ipini zelo, da horrengo ninkendu zeloa, eta venga, tomarka. Hostia. Eta hori, nahi bari perraz gitxarriaz pila kanta indoraz. Ja. Pila kanta Ja, sortu eraz, horrez, gitarra, sarraz. eskura daukekelako, ez da? Eta ez daukat besterik horren dago eraz. Ados. Gogoratzen dutenik, holan, bai. Ados, eharra. Ba, venga, oin eskauko izkiat, iretzat garrantzitsuk izan din bost gitarrista, internazionalki, eta beste bost Euskal Herri mailan, ba hori, edo ire jotzeko era markau debelako, edo ire Bai. ba, pertsonalki oso ondo ero izaizkik egelako, nahi ekena. Bueno, Panterakua, Dimebag Darrell, Dimebag Darrell. bueno, top 1, oza, nitzako da onena, Panterako gitarristia, zarako rifak eta gero exagerado punteuak eta dana, oza, Dana, oso dana, kompletua, dana. eta horrepe marka guztan pila bat, ez da. Hmm. Lehenengo postuen ipiniko neban, bera. Bueno, gero baluzi Sepuleko, bueno, Andreas Kisser be oso berezia zelan joten da ben, eta soluak eta zarata estrellentik eta, bueno, rifak eta, rifak ez uste dizela maskabalenak, baina Andreas Kisser be piniko neban, hor. Tom Morello esan duztutena, bai. Bai, Tom Morello Horre, experimentazioa eta gauza bereziak, baina gero rifak eta, bai, Ez hau entzuten hori justu. Hori. Horrifak eta matxaka. Zeran hori, iru. Iru, bai, bi gatzesik internazionalak. Internazionala beste bi. Nora aldot esan. Gitarrista, bueno, Satriani bera, Eric Johnson, bai. Eric Johnson. Eric Johnson,
Bebai asko gustatzen jat. Ez que pasada baek, nola jotzen Eric Johnson, Bai, pasada baek. basote. Ez Da, que, Satriani, adibidez, Satrianek bai. bai. Baina Eric Johnsonen nahi zitekeela gauza bat, gitarra jotzen ez dakin batek ikustek, eta zatek, ze ona. Baina gitarra jotzen baldin batek ikustek, Ja, eta ja konstientea izbenetan zen magnitudetainoko ona dan. bai. Ez Zeba que bat. barbaria baek tipo hori. Bai, eta ero ba, holako euren entzuten dozu 5 segundu eta badakizu bera gala, ez da. Bai, Eta hori da, pizkate gatsa lortzen, ez? bai, Hori abeslari bat esan duzuna, bereizten duzun ordan, instrumento bateaz bereiztia, ostia, hau da. bai, Hori da, ostia da. hori Bai. jende gutxikin, jende gutxikin. Bai, zugetu duzu Andreas Kisserren solo bat, da bakizu Andreas Kisser dela. Zugetu duzu Eric Johnson, bakizu Eric Johnson dela. Da, ez, Satriani da. Hori, Hmm, hori da, ez, gatxena, ez? bai, bai. Hori kriston andaran eta kriston tekniki eukitxia, baina hori da, ordu asko eta ez du gainera, baina hor jau beste zeo zer, ez da, hor jau da, Bai, bai. beren isakeria, ez da, instrumentuan, orduan ba, Eta, venga, beste bost Euskal Herri mailan, a ver. bueno, Aitor Gorosabel, Aitor Gorosabel, makina. Aitor Gorosabel, ia, zein gehiago dut esan, eske Aitor Gorosabel da el rey, vamos. Aitor Gorosabel, goazen urrengo galdera. Bai. Eta, jo, laster bukatu behar dut, Bai. Ia, zein gehiago aldo esan Euskal Herri mailan. Deitzen daukaraz telefonoz ganera, eta... Bai ba, nahi baek utziko jau Aitor Gorosabelen, eta aurrera. Espain zein gehiago esan. Eta ingoiat azken galdera, eta nigatik... Bueno, zein duko, ditxo nintzen. Aitor Gorosabel, keu ageretxea. Keu ageretxea. Nahi diat elkarrizketa hau, tio, agarri lortzea jaten, itzen dia beakin. Bueno, ezagutzen dut, engo dugu, berba, bai. Ba, Instagrametik itzen dia beakin, baina koinziditzi faltazik ugein goi hau, zeu Keu ageretxea makina. Makinon. Ero, hau, kapi ostekua, kapi... Ostekua, bai. Kapi, bueno, zebau. Otra makina. Bai. Bera, Miguel Laguna, bera, bai, ez da, igual ez da musikari ezaguna, baina bai da telefonoa, justo. Parkatu, Lasai. Zeraten hau da, ontxe montu bat nintxu gotzu. Bai. Bueno, justo daukatu horre... Las cosas del directo, lasai. Bai. Nun noia, lau noia, ez da? Bai, uste bai. Bat falta zaik. Zein gehiago, laugarren bago, ez da egin horrezan, gitarra, bueno, Rafa Rueda bat edo lan. Ez da, igual, arintzen da, baina gitarrista morako guztaren jate, bai. Rafa Rueda. Vale, ba, azken galdera ingoiat, eta gero azken gauza txiki bat eskatuko eta hemen utziko jau, vale? Azken galderaek, oin arte ongaitu gentzuten ire guztuek, ez? Azken 20 minutuetan egatu gentzuten ze gustatzen zeiken. Oain nahi diakekin ze etzeiken gustatzen da, gaina, inkluso, lehen sardu eipaude, baina zehaztuko jat inkluso indik eta gehiago. Emango aldimanian oaintxe bertan aukera bat, mundu mailan, Euskal Herri mailan igualtzik, talde edo artista bat eta bere diskografioa zue jata ezabatzeko, zein aukeroko bon. Ia, hori neko kruela bazta. Bueno, hemen por soñar. Hostia, ez da ipa, sartu bere general horretan, ezabatzeko bat. Bai, pertsona ez diau hilko, baina artista bai, artista kaput. Eta diskografia kaput. Jo, ez da ipa, Enrique Iglesias edo. Adibidez. Ez da ipa, reggaetonero emat, ez da egin, naizuna, zeko aukeratu. Behin tipo bat esan zian Bertino Osborne, akizton parrik ikitxian, tio. Hostia, bitu nepe Bertino Osborne. Ba, amaitzeko eskauko jatenaek, jarrizak ire zea, gitarri entzuteko martxan, eta jo nahi degena, jo riff bat, jo nahi degena. Eta nik ire gainetik improvisatzen dentagoea. Min daukazu afinata? Bai, baina tu tranquil, ni belarri sartuko naukagon lekura. Hau, donda. Bai. Guai, alkarrera zoko zozer. Hori dek, ikestek entzungo, baina nik bai. Vale? Vale. Haudek, gero ateatzekenian toda la movida entzungo ego ondo. Bai? Vale. Ordu... Bai, hasi emaiok egurra.
hemen utziko jau. Aio, danoi!